WhatsApp aplikazioa elementu erabakigarria izan da azken hauteskunde kanpainetan. Kolombian hauteskundeak irabazi eta gaur egun lehendakari den Iván Dukek herri bat bisitatu aurretik inkesta bidaltzen zuen aplikazioaren bidez. Ondoren, inkestaren emaitzen arabera egoikitzen zuen bere mitina eta horrela ospe handitzea lortu zuen. Brasilgo hauteskundeen ostean, irabazle izan zen Jair Bolsonaro ultraeskuindarra. Bere aldeko taldeen 800.000 mezuren gainerako azterketa egin zuten. Zabaldutako mezuetatik, 87%ek gezurra zioela edo errealitatea eraldatze zuela ikusi zen. Adibidez, ezkerreko hautagaiak 6 urtetik beherakoentzako gay kit bat sortuko zuela esan zuten, edota pedofilia legeztatuko zuela. Kanpaina politikoetan, WhatsApp bidezko propagandak zuhaitz funtzionamendua du. Alderdi edo hautagaitza bateko lan taldeak lehenengo WhatsApp taldea sortzen du, 100 lagunekoa esate baterako. Horiek, beste talde batzuk sortzen dituzte euren inguruan eta talde nagusiak egunero sortzen dituen bideoak, memeak, txioak edo infografiak berbidaltzen dizkie. Aplikazioak 1000 milioi erabiltzaile baino gehiago ditu eta pertsonen arteko komunikabide nagusia da gaur egun. Gainera, pertsona nagusi askok erabiltzen duten sare sozial bakarra da eta jende hori funtsezko sektorea da hauteskundeetan. Urteak dira, Google edota Facebook gure zaretasunei buruzko datuak saltzen ari direla. Publizitate komertzialerako bai, baina baita politikarako ere. WhatsAppek berriz aurrez aurreko harremanaren itxura du, interesik eta manipulaziorik gabeko aukera gisa aurkezten du bere burua. Izilpean gordetzen du jasotzen ditugun mezu askoren atzean, pertsuazio laborategi sofistikatua dagoela. Desinformazio masiboko komunikabide handien kontrola, zentsura eta gezurra nahikoa ez balira bezala.